Pierre Bordazarre Etxaun Iruri, Xuberoako Iruri herriko etxaunia baserriko nagusia izan zen. Euskal kulturari, kantugintzari eta musikagintzari sekulako ekarpena egin ziona. Nork ez ditu abestu loadia inguria, goizian argi hastian, agur Xuberoa, edota oi ama eskualerri goxua bezalako abestiak. Txulula joile pilotari, jauzi emaileko blakari, artetan ere laborari, isu ametxetan ari. Horan uri izan ziren, Etxaun Iruri, gano handiko poeta, eta zunen maitagari. Xuberoak bere herri, mendi, baso, erreka, belardi, dantza, musika, pastoral, maskarada eta herritarrekin bere ganatu egiten gaitu. Eta horren erantzule, historian zehar Xuberoak eman dituen kultur eragileak, tartean nola ez, Pierre Bordazarre edo Etxaun Iruri. Xuberotar guzientzat nik pentsatzen dut Etxaun Iruri izan dela revelazioa bezalako gauza bat. Haren aizinetik edo aurretik izan dira eskual lan batzu, baina Xuberaz gutxi. Eta funtsean izan da, baina guti. Eta harrek, Frantziako bigarren gerla ondotik, egin du lanan hitz, kantu idatzi du, kantu xunpleak, erdarraz ere bai, hori ere erakutsi du, bazuela alako zabaltasun bat. Doain handia zuen musikari bezala, musikaren sortzeko, nahiz eta ez zuen berrak musika ezagutzen, baina bazituen bere ezagutgarriak eta musika melodiak egiten, biziki ederrak egin ditu melodiak. Nik uste baziala eta Etxaunek doain bat, berezi bat, musika aldetik. Ezi gero musikaz interesatu duen jakintzun askok eta estonatua egona dira nola zuen melodiaren eta osatzeko edo sortzeko gano eta indar edo inspirazione berezi hori. Eta egia da, hartzen egurarik goizian argi hastian edo agur Xuberoa, horiek kantu horiek egin dute bide anitz, berak ez zuen segur pentsatuko egitea mementoan olako arrakasta izango zela. Xori bat pausa zenda eta goratik hasten kantan. Txori ezera hainala entzuten haida nian, ene bihotzeko tristura, lasterduaka iria. Nik ezagutu dut Etxaun, Jean-Michel bezala, Jean-Michel jantzurit txuratzen, Etxaunek ilan, eta Pierre Agatek ilan, nik ezagutu dut kantu mailan eran dut. Gaztetik eta amiatuik egoniz eta Etxaunen olerkian behatzez gehitier eran dut. Sunes, Xiburu eta Zapelo eta gure adiskide gehitiak. Etxaun zen etako artiste handi bat. Zen egitia, kanton egitia, mena bai sonia, musika egiten zuten. Eta ez zakian solfeja eraitzen bezala, frantsesez. Eta hoi zen izigarrikoa. Etxaunen kantoiak entzuten dira eskualeritik kanpo ezagun dira. Eta hoi da Etxaun kantatu dira Etxaun eta bihar, oano Etxaun entzunen dugu. 1979an bete ziren 30 urte Etxaun Iruri hil zela.
Bertsolari, koblakari, maskarada eta pastoraletako jokulari, xirulari, abeslari eta sortzaile zen. Nekazari eta langile fina guztiaren gainetik. Haren abesti eta doinuek bizi-bizirik diraute gaur ere, eta asko dira, haren abestiak euskalduntasunaren ikur edo adirazle gisa ulertzen dutenak. Atxiaren eletzion, baztera dirare, betatzen lorez, bedatxiaren eletzion, baztera dirare, betatzen lorez, bortietan ere olasareak nola bestitzen belarez. Artzainage goizaldi eder batez gora berez, bagoatza plazerez, gure ardisadok aitzino txamanez, udako zener, adios eranez. Bereziki lan edo obra miresgarria izan du pastoral lanetan. Ezi haren aurretik pastorala zen oso klasikoa eta enbat saintuen bizi eta olako, eta harek eskualdun geroa edo eskualdun personaiak haitatu ditu, eta pentsatzen dut izan dela bereziki lan hortan araberitzaile garantzitsuena. Nik ezagutu dut, gazte denek bezala, baina benturaz ni xirulari eta benintzanik hala ezagutu dut lehenik xirulari bezala, eta nistan dena gizon on izigarria. 9 urte pasatu dira Koldo Mitxelena kulturuneak eta Iparraldeko Euskal Kultura Elkarteak Iparraldeko kultura proposamenekin osatutako zikloak antolatzeari ekin ziotenetik. Ahua txuku idor lehorra agertzeko koblakari, nahiz eta oinetan izanik horbeian etxaun iruri. Niagozu horien hiruen artian, zuñute den buruzagi. Michel, lau bat gizon, eta Pierre Paul buru argi. Iparraldeko sortzaileak gurera ekarri eta hala, mugaz bestaldeko kultura dastatzeko aukera eskaini gura du ziklo hauekin Koldo Mitxelenak. Martxoan zehar asteazkenetan Iparraldeko sortzaile askotarikoak ikusteko aukera egongo da. Gaur ikustera goazen honekin eman zaie hasiera 2010ko Iparraldea bertan jardunaldiei. Eta zer hobeto egungo Iparraldeko euskal kantugintzaren 4 erreferenteak betiko etxaun iruriren abesti eta doinuak interpretatzen entzun baino. Zalantzarik ez, Iparraldeak baduela zerbait berezia.
kantun. Eta hau txirula, Siberoko tresnak, Pireneo mendebale guzien emaiten ziren instrumentuak, oraindik emaiten direnak Biarnoan, Aragoian ere bai, agian denak heldu dira iturri beretik, gana ibeita kantutik, eta etxeuneko zakian txirulak eta txoriak eta kantuak ero sustrai berdinaz zutela. Eta agian musikatik zaharagua eta denena ere bai etxaunen iturrietan baitzen hau. Etxaunek kantuak egiten zituen bai etxean, bai bordan eta bai hartzaina etxolan han mendian, hori maldan eta orduan guke iturria handugu orduan hildo beretik edo iturri beretik ibilten gira. Agore Siberua, bazterbizietako sokorik ezerena. Agore solekia, zuriritik enea metxigo zuena. Bihotzan erditik, bostetan elkideitara zitasperena. Zeyutziz geroztik, biziniz nisteri, abandonaturik. Bezpeita ererik, Parisez besterik, zibezalak hori. Palazio ederretan gira alojatzen eta segur goratik aire freska hartzen, gainbera soginik betzaitu duritzen, horhin gainen izala jagitzen, bena ez dira heben bazterak berdatzen, txoriek kantatzen.